kaletan, egitura mentala da bersatze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu etietan, da danak die barbitak telebistan da izkarietan. Ez duaukan begietan, ez negin baitasunen papura. Hasieran, nortasune banaketan, zubomanetan iman bakoitza mereziegan. Mereziketan dauden urrezko esietan, zure giletan, zure zurraketetak. Gade du bezala eukiditen figura patriarkala, pornografia izan da gure ziketa sexuala. Entero arau honen aizkora kalen ezpala, hau ez da gizarte naturala, ez izan nahi. Abitagai alaxen gomen izaio, dominazio sistema berezketan jaio da. Testikula gutxino eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi gure kaiola. Ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalabe. Ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten. Ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen. Ze guapo zauden, ze guapa zauden.